elkarte maitea, ospatu dezagun alaitasunez, posez eta fedez, gaurko egun berezi hau. Ama Berginari eskade zaiogun, eman diezagula urrengo urtean hemen biltzeko grazia. Hasi dezagun ospakizuna abestuz. Zenideok Aitaren eta Semeren de Espiritu Santuri izenian. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainkoa ere maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Bioz garbi eta palekoek bakarrik jaso dezakete Jesus jaunaren etorera. Isune batean ireki gaitezen haur honen salbamenera. Jesus jauna, Marigaldi jaio, eta gure zenedegin zinen jainkoaren semea, erruki jauna. Jesus jauna, gure oleriak ezagutzen eta maitasuna zulertzen, dituzun gizonaren semea, Kristo erruki. Jesus jauna, guztiokin famili bat bere egitera duzun aitaren lehen semea, erruki jauna. Erruki dakiola jainko guzti saltsuet ore bekatu abarkaturik eraman gaitzela betiko bizitzara. Egun ondurtean gore iperezau jangoikoa aintza abestuz. Gloria
Egin dezagun botoitz, Emauzu jauna, zeure zerbitzarioi zeruta graziaren doaina, egizu. Maria Birjinatu batxua zeme izatea, salbameraren jasiera izan genuen bezala, bakea sendotzeko bide izan dezagula, Mariaren jaiotzaren ospakizuna. Zuzeme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurien eta Espiritu Santuren batean, jainko eta errebizi baide gizaldi eta gizaldietan. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los romanos. Hermanos, sabemos que a los que aman a Dios todo les sirve para el bien, a los cuales ha llamado conforme a su designio. Porque a los que había conocido de antemano los predestinó a reproducir la imagen de su Hijo, para que Él fuera el primogénito entre muchos hermanos. Y a los que predestinó los llamó, a los que llamó los justificó, y los que justificó los glorificó. Palabra de Dios. Hauna zuekin Jesucristoen evangelioa San Mateoren liburutik.
Jesukristoren sortzea honela gertatu zen. Maria, Jesusen ama Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen eta elkarrekin bizi izan baino lehen haurdun gertatu zen Espiritu Santuen egitez. Josek, Mariaren senarrak gizon zintzoa baitzen eta ez baitzuen bere emaztea salatu nahi. Ure isilean ustea erabaki zuen. Baina asmo hori gogoan zerabilela, jaunaren aingerua azaldu zitzaion ametsetan eta esan zion, Jose, Daviden ondorengo hori, ez beldur izan zeure emazte Maria etxean hartzeko. Honengan sortua Espiritu Santua gandik bai dator. Seme izango du eta zuk Jesus ipiniko diozu izena. Har, salbatuko baitu bere herria bekatuetatik. Hau guztia jaunak profetaren ahoz esandakoa bete zedin gertatu zen. Begira, Birginak zaberean sortu eta semea izango du. Eta Manuel ipiniko diote izena. Izen honek jainkoa gurekin esan nahi du. Jaunak esana Arritukietako amaren festaburu zoriontxua Kristau maiteok, feliz fiesta de la Virgen María en su natividad bajo la advocación de la Virgen de Arritoquieta. Hágase en mí según tu palabra. Ahí empieza, en parte, la historia de la salvación. Como nos dice muchas veces el prólogo, hermoso prólogo del evangelista San Juan, la palabra existía, pero Dios Padre quiso que esa palabra se encarnara, igual a nosotros salvo en la condición pecadora. Y sí, esta hija de Sión, muchacha de Sión, empieza ese corriente de salvación. Hágase en mí tu palabra. En el sentido estricto, si miramos a las Sagradas Escrituras, es el evangelista San Lucas quien especialmente nos habla de la Virgen María. Pero subrayo, en sentido estricto, tampoco tenemos demasiados textos. Lehenengo mendetan azaltzen da Mariari zioten miresmena. Grafitia badaude. Ez da idatziz dagoen gauz bat, ez grafitia daude. Eta ikustekoa dira. Miresmena zioten. Eta dakiguna da, sorte honez, eta hori ondo txo ulertzen dugu, gu gehien bat, orain arte behintzat, hemen, zuerte izan dugu, bereziki gure gurasoa baina amak dik. Ama. Hitz haundia da. Gure tako. Askorentzat. Eta bati bat amak noiz azaltzen dira, guraso noiz azaltzen dira. Gure bizitzan, gure gora beretan, une nahiko txarretan, eztabaidatsuetan. Eta Liburu Santuan gehien bat horrela azaltzen da Maria. Naiz eta askotan ulertu ez, Decía que gracias a Dios, afortunadamente, contamos con los padres, especialmente con las madres, en los momentos más difíciles, dubitativos de nuestra existencia. Y así aparece también la Madre de Jesús. Aunque, ciertamente, no siempre comprende la actitud de su Hijo Jesús. Y eso aparece en las Escrituras. Sí, María aparece en los momentos difíciles de zozobra y al pie de la cruz, aunque no le entendiera ni lo comprendiera. Y esa incomprensión aparece en las Sagradas Escrituras. Como muchos padres no entienden la actitud de los hijos y de hijas. Y así, María se convirtió en la primera cristiana, la primera.
tipo, modelo, arquetipo de todo fiel cristiano. Estamos llamados los que hemos asumido la gracia y el don y la tarea del bautismo a decirle al Señor, hágase en mí según tu voluntad, tu palabra. Es decir, que mantengamos esta actitud no de cerrazón, sino de apertura al misterio revelado en Jesucristo. Apertura. Y que la Virgen, bajo la advocación de Arritoquieta, nos acompañe siempre y nos haga fieles a cumplir siempre la voluntad salvífica de Dios. Así sea. Ala behar du. Ala izan dadila ba, Espiritu Santuaren indarrean. Gure sinismena itxaropena aitortuko dugu. Denok gure sinismena aitortuko dugu, denok. Sinisten dut jainko aita guztiduna zelurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra, Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuen egite sortu, eta Andre Maria Birjina handi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua. Hile eta obiratu izan zena. Infernuetara jaitsi, eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jainko aita guztiuraren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dute Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Arritoketako Andre Maria ospatzen dugularik, zuzen dizeizki gure otoitzak beraren gandik, jaiotako zuzentasun eguzkiari, Jesus gure jaunari. Eliza elkartearen alde, Mariak eutsi dezaiola sinismen sendoan berri ona gizon emakume guztiai hotz egiten, eska dezaiogun jaunari. Por todos los que sufren, por los enfermos, por las personas de riesgo, por los ancianos que viven solos o en residencias, por los difuntos y sus familias. Roguemos al Señor. Por todos los niños y las familias al inicio de este nuevo curso, que el Dios de la vida nos dé a todos consuelo, fortaleza y esperanza. Roguemos al Señor. Sufritzen ari diren familien alde, gure familiek Mariaren hurbiltasuna senti dezatela
eta sinismen berrituaren adorea. Egigun otoitz. Por los que rezan por nosotros, por los que recordamos en nuestras oraciones, por el eterno descanso de nuestros fieles difuntos, roguemos al Señor. Jainko jauna, Maria Virginia aukeratu zenuen salbatzailean ama izateko. Entzun gure otoitzak egizu, Andre Mariaren ereduare jarraituz, jar dezagula zugan gure itxaropena, eta iritsi dezagula eskatu dizuguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zenidokin dezautu justio baten sasona paria jangoikoari eskaintzerakoan. Zure seme bakarraren gizatasunak lagun diezegula jauna, Birjina handei jaiotzean, amaren osotasuna gutxitu ez, baizi zagaratu zuenak, geure bekatu kutsu guztietik libra gaitzan, eta gure opari gai hau zure goko izan dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Jauna zuekin. Gora bihotzak. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki dabe eta zuzen bidezko eta salbagarrien ona eta beti guzturi eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu jainko ahal guzti duen beti erekorri. Eta zu, behar bezala bedenkatu eta gorestea, Maria Virginia ospatzen dugun egun honetan. Berak zure hitza bihotz garbi hartu zuen, bere Virginia Zabelean sortu, eta Elizaren hasiera prestatu, sortzailea mundura ekarriz. Berak, gurutze ondoan, jainkosko maitasunaren testamentu harturik, Kristoen heriotzaz bizi berrira sortutako guztiak bere seme-alabatzat hartu zituen. Berak, bat egin zuen bere otoitze ikaslenarekin, apostoluak zuk agindutako espirituaren zai zeudela, eta horrela, Eliza otoizlarien eredu bihurtu zen. Zeruetara jaso izan ondoren, erromez doan Elizari ama maitasunez laguntzen dio, eta Elizaren pauso egidazen ditu, jaunaren egun handia etorri bitartean. Horregatik, santu eta engeru guztiekin batean goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztien iturri. Itzazu da santo getardu bez zeure espiritu isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odo legin daitezen guretza beraz aldu zutenean, eta bere golgutza zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez atitzu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza dara,
zuentzat emango dena. Eraben afolondoan kalizaturi berriz eskarrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nero dolaren kalizadata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu behau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Horretik jauna zure zemen eriotza eta piztura gogoratuz, biziren ogia eta salbamen kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskarrak emanez aldarien zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu. Kristoen gorputzat olartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango guan jauna mundu guztian zabatagoen zure eliza, eramazun baitazun osora Leon Amalau gure aita santuarekin, Fernando gure otzerekin eta Kristau herri osoa. Era berean, izango guan jauna, piztu etxeropenean joan diren gure zenideak. Otoitzean, eskerronez gogoratzen ditugu, Larburu etxaniz familian hildakoak. Aspilaga asko zendian hildakoak. Arantxa, Maritxu eta Lauri, Zuimendi Lopetegi zendian hildakoak. Martikoren Arrizabalaga, familian hildakoak. Manzisidor Aginagalde zendian hildakoak. Eizagirre Portillo familian hildakoak. Inaxio eta Asu. Iñaki eta Maria Pilar. Etxabe Aristondo familian hildakoak. Eldako guztiak erarritzatzu zeure horpegaren argitan. Errukizak izke guarren guztio betiko bizitza eritxik ezagun. Jangoiko Maria Virginia doatxoarekin. Arritokietako amaren izenpean. Arezena Jose Santuarekin. Apostolo Santuekin. Eta gizardi guztietan zuedizki izan diren santuekin. Aldiken bat hor zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri haita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak undera kutseri jarraituz, bedurgabe kanta dezagun. Aita, zeruetan zerana, santu izan zure izena, eta benizure benua, egin benizurena, zeruan bezala nuen emain guztuna, egnontako ogia, barrature zorra, ukere
atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egun ontan, zure errukiari esker, pekatutik garri bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo, betiko zorionain itxaropenean, Jesu Kristure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristure jauna, zuk esan da apostole pake usten dizue pake ematen. Beira zuri zen ezin izmenari eta ez gure akatsei, gure pekatuai. Eta zure gogoa deziratan bezala eme zuri izari. Man gure familiai. Eman, ezkeni, zumaiar guztiei pake eman batasun errebizi bezala gizaldi eta gizaldi guztietan. Haundaren pake habeti zuekin. Eman eskain dizu elkarri pake goxo bate. Démonos fraternalmente la paz. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos, verdaderamente dichosos los llamados a la cena del Señor. Señor, no soy digno que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme.
Egin dezagun otoitz. Postu bedi jauna, jaunartze honen bidez indartu duzun zeure eliza. Emaiozu posbetea, Maria Virginia, Harritukietako amaren izenpean, doatxueren jaiotegun hotetan, salbamenaren itxaropena eta egun zentia ekarri behitzion jaiotza horrek munduari. Jesu Kristo gure, jaunaren bitartez. Bueno, zorionak, bai. Ohar bat, datorren astezkenian, 10 odol emateko aukera izango da Beko plazan jubilatuen etxean. Zorionak, Harrituak guztiei, felicidades, a todos los que tienen nombre de, bello nombre de Harritukieta. Bueno, eta baita ere eskerrak bihotzez eta zorionak, beti gure Mari Carmen organo joleari, Agustin, koruko zuzendari, abeslari guztiei. Txalo bero bat, eskerronez. Jangoikoaren erregalo handi bazetezuek, zuen ahotsak ala dira. Hartu dezagun bedenkapena gu geu, jangoikoaren bedenkapena gu geu, bedenkapen izateko. Jangoikoari bai beti. Jauna zuekin, bedenka zaitzatela jangoiko alguztitunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakea.